Bigarren parte honetan ikusiko dugu nola pasa sortu dugun EPUB fitxategia liburu elektronikora. Horretarako entxufatuko dut USB-a. Entxufatzean esango dit onartzeko eta onartzean hemen agertuko da ja liburu elektronikoa pantalla. Bueno, orain egin behar dudana da karpeta nagusian kalibrek sortzen du kalibre liburutegia eta liburutegi horretan kalibre eta albisteak karpeta dago eta albisteak karpetan hemen dago deskargatu dugun fitxategia. Orduan, fitxategi hori eraman behar dugu liburu elektronikora. Horretarako hartuko dut fitxategia eta arrastratuko dut news karpetara eta ja sinkronizazioa eginda kenduko dut USB-a eta orain liburutegian egin behar dut bilatu albisteak, hementxe daude albisteak, klikatuko dut eta hor dugu albisteak, fetxa, eta orain ja daukagu posible dugu hautatu, berriak sustatu edo zuzeu eta bine hautatuta ja joango gara irakurtzen albisteak gure liburu elektronikotik. Zuzeu, sustatu eta berriak ene.